Gabon guztioi taundo etorri, hau da nire zoriona. Aurpegi gorri ugari dago, afarionaren sintoma. Eta jadanik ahotan dugu, errimaren kromosoma. Ia saio hau egiten dugun, afaria bezainona. Nik ere gabole biziten oi, dio samazko oituran. Badakizue Azpeitietan, Bilbo ez daudela mugan. Lehenengo aldiz etorri nintzen, 94ko udan. Orduan galdu nituen lotsak, ea aurkitzen ditudan. 94 harin esan dau, ze nostalgia, ze giro. Orduan nik bezlekioa nun, ta ibilizaitea astiro. Deustu ordutik naiz aldatu den, apurkata maite ekiro. Orduan Bilbo ez jendun deustu, ta orain deustu ez da Bilbo. Gaur beraz deusto Bilbokiko du, independentzia arau. Bere bidean nosi ez dula, egingo orduan parau. 94 esan dut eta, arritu egin alda hau. Fredi ezagutu nuen urteak, beti markatu izan hau. Orduan deustu ezberdina zan, azaltzea zer trantzea. Uzara endun, ostegun gau ez pasatu behar zan, batzea. Ezen hain zaila tabernarenak, egunero irekitzea. Ta izangoan pufazan ordun, hemengo udaletxea. Hemengo udala aipatu dezu zer nolako berriketa. Garai batean ta orain ere honi jarria zarreta. Tragori trago ibili oida pane bat porro erreta. Ta tabernarik ezin da itxi, hau beti hor dago eta. Oso gaztetan heldu nintzan ni lehenengoz deustua aldera. Nire motxila ekonomia liburuz lepo gainera. Kalkuladora zientifikoa, regla kompas ta kartera. Leku ontara etortzen nintzan, alnuena ikastera. Nire zatene pozga
ikaragarria da hau ikasle ikustia. Karpeta hartuta Deusto aldera zer nolako ospia. Baina honentzat barruan baino hobe hemen ikastia. Zerbezatara mugatzen zuen ekonomia guztia. Zerbeza asko zegoen Deustu, bai izekiko atean, ta kasa bazkan korbatak inbe, gabon jaia iristean. Lehen ikasleak 8 jaiegun, eukitzen zitun astean. Ta orain nahiko izaten dute, langabezia eustean. Fredin karpeta horretan nahi dut, nik gaurkoan arakatu. Inteligentzia handia dula, berez ezin da ukatu. Baina hainbeste aldiz norrote, gauz baten matrikulatu. Orain 14 urte hasi zan, ta oraindik ez trukatu. Orain 2 urte amaitu nuen, barkatu hori aipatzean. Meritu izan dut 14 urtez, beti matrikulatzean. Baina gaztetan helburua etzan, karrera aprobatzea. Baizik kalean ibili eta Euskal Herria askatzea. Zuretzat nahiko lan ez otezan, zeure buru askatzea. 14 urtez guraso erin, dirurik ez eskatzea. Oraindik ere gogoan daukat amaren malaletxea. Zuk ere hobe zenuen askoz, magisterion sartzea. Magisterio alperkarrera erlaratua da berez. Jende pilo bak hori egin du, suizidatu ez dintzenez. Ni alperkerian ibiltzen nintzen, baina ekonomista ez. Alperkerian biziliteke, baina onartu inoiz ez. Berak gaur garbi aipatu digu, alper hutsa izan dena. Naiz eta hori izan daiteken bizi modurik onena. Badakizu Fredi zeizaten, dan norberaren zatpena. Norberak ezin onartu hori, denek ikusen dutena. Egia esan astuko zaituz, ez alda hobeto hola. Ez alda gizu gure aurrean, zoologiko bat dagola. Eta bertxotan garatu behar, du eurekiko kontrola. Zein dibertsoa ikusten dudan, Deustuko bertso eskolan.
dibertsoa ikusten dudan Deustuko bertso eskola. Diversidade honetan bada hainbeste atarramendu, astero-astero egiten dute hainbeste entrenamendu. Zarreta gazte neskata muti meriturik ezin kendu. Egia esan gure herriko PNV baten du. Egia esan gure herriko PNV baten du. Zerraindik zara horren zigina eta sorginen uken du. Deustu aldea begira dugu eta zeatarra mentu. Gure aurreko gizona du edabideen zimendu. Alkandora eta kamara horrekin TV13 ematen du. Alkandora eta kamara horrekin TV13 ematen du. TV13 esan dezuta ia hasi da kantari. Gaur arte horrek etzun entzun golako gauza ugari. Niere fijatzen hasi naiz eta arretaz bateria gazta gaur nori. Edo kamara txiki hori edo grabatzen dagoenari. Edo kamara txiki hori edo grabatzen dagoenari. TV13 aipatu eta jokinen neuronek txistu. Teknologia eta azpeitiarrak badaude mila arrisku. Zer esan dudan ez du ulertu eta ezin du sinistu. Telebista bat daukat herrian eta oraindik ez dute piztu. Telebista bat daukat herrian eta oraindik ez dute piztu. Hori esaten du azken bi urtean ara joan ez talako. Azpeiti asko aldatu dela zuri aipatu beharko. Telebistarik ez dugu ikusten pantalla horri porsako. Discovery más jarri ezkero zua zatzen zarelako. Discovery más jarri ezkero zua zatzen zarelako. Azpeitiarrekin hause irutan gertatu izan zait aurten. Discovery más jarri ni irten ta ipinten dire zuten. Aiza txikito ze abil Freddy esaten da han entzuten. Ta moskeatu egiten dira ez todalako erantzuten. Ta moskeatu egiten dira ez dolarako erantzute. Algor taldean ere izaten da amaika borroka saio.
Ta gau batera kale jerozi begira jarri natzaio. Bertan azatzen dan neska horri asotan entzuten zaio. Ulertu ezinik omen dabiltza ijituak ta Freddy Paio. Ulertu ezinik omen dabiltza ijituak ta Freddy Paio. Egia esan oso nastuta dago egun gizartea. Normala dugu euskaldunata txinoa ere izatea. Edo elizatik ezkondu eta boto Podemos iemotea. Nirito gauiat beste nasketa ijituta paio izatea. Nirito gauzait beste nasketa ijituta paia izatea. Aitortzen dut telebistari begira sarri eguna. Pasea enaiz askotan izan edo horretan jarduna. Baina sekula ez zait aztuko benetan Freddy laguna. Zutxapelakin ikustea da gehien harritu ninduna. Zutxapelakin ikustea da gehien harritu ninduna. Egia esan harri duzinen pipiolo baten erara. Aspaldi zinen Azpeitialdeko mendioietatik atara. Txapeldun nintzen txapelarekin, txapeldun denen gizara. Zapeko kiau euki ezkero oso gauza normala. Beko kiori gaur otzakiko bailitzateke bestela. Finalaretan etzen unegin bat ere saio ustela. Arri-arria izanagatik zuk jantzi zana txapela. Arri-arria goa ez alda ni ere postu nintzela. Zuk postu zinen normala lagun zaitu dan bezala. Alanda ere txapelketitiz horrek salbatu zaitzala. Txapela ondo dau apur batean ez da gauza mundiala. Danok dakigu txapelik gabe gehiago gozatzen dara. Txapelik gabe ordea ez dakit zer liteken sortu jaio. Txapelketaren puntu hoiekin nahasten gara arraio. Txapelketari ala ere Freddy errespetua zortzaio. Bestela ezin ditugu egin berrenta emezazpi saio. Nola ezin egin genitzakela
ezaite izan ergela. Oroitu zaitez gaur amar urte, hortxe-hortxe gintuela. Zarrak berri xau arata ona, ta jantzira betxapela. Ondo dakizu okurritzen jatzun, guzti hori egin leikela. Ja hamar urte pasatu dira, oraindik gazte dauden arren. Hamar urtean hogei bat urte, igual zahartuko ginen. Astelenean silbeirarekin, bazkaltzen ederki geunden. Tarekala galdetu zidan, oraindik bizi altzaren. Egia esan gauza askorik, ez daukakiot esateko. Beitu ze aditz ortopediko, lortu dudan rimatzeko. Euskaltzaindian kajoia undiak, erraminta asko dego. Ba esaiozu gogoa undia, dudala bera ikusteko. Olako rimak, olako aditzak, olako borondatea. Baina ez zaio okurrituko lagunekana joatea. Jokinek ez du izan aiz zuta, bere arteko atea. Beraz honena izango dezu, joan ta zeuke esatea. Horen txikira berriz, pastea daudea. Belarrian detalle bat bainauka gordea. Bertxolariak mantendu behar du horea. Baina zein gogorra den tabako legea. Bai gogorra kantuan erregabea zea, hortako begenuen guk ez ikasea. Bi aukera daude eta hartzagun bestea, gure esku dago talegeak hausea. Baina hauen baiten barik ezan ederra izango, kalera egileik ez horren beste txango. Tabakoak naztu ditu hemengo tango, laizter bertzolarik ere ez da izango. Behinko zaterak eazuk zigarro horri, naiz eta begirada bat bota elkarri. Baimenik ezin digu gaur inork ekarri, kompromisoan ezin ditzakegu jarri. Tabakoa aurrean dut tentazio txarra, baina gaurko legeria mantendu beharra. Bertso saioak neurtzen du gaurko deiarra, holan frogatuko dugu gure barne indarra. Indar pixkat badauka oraindik parre parrenak,
ulertu ezinikan hemen gabiztenak, erretzeko nolatan dituen problemak, txapelketan satoak inkantatzen duela. Satoak indenak mitun kantuz irazari, Gipuzkoan zatorik ez da ikusten zari, teknologia orotan zabiltzatelarri. Otoin malen salbatu naizuta gaibatu jarri. Gugure dago jakin, zer oroituko dan zuetaz best hemendik 80 urtera, baina Freddy, zuizemo zara Jokin, eta Jokin zuizemo zara Freddy. Gure Freddy du palmares on bat, ta kurrikulum itzela. Sasoi batean Bizkaialdeko txapelduna izan zela, eta bordatzon afaltzen sartu, ta jarri zuen nibera. Gogorazen da entzule denak, lokartu egin zirela. Gogoratzen aiz amairurtekin, hasi nintzela bertxotan, garaiaietan bertsolaririk etzela izan algortan. Gau ezkantuan aritzen nintzen, ta egunez zehar lotan. Berriz busora jaioko nintzen, horrela bizitzekotan. Ni Azpeitian jaio ninduan, urangatarrak bezela. Urte askuan gau pasa ahondiz, jantzinean nik nirela. Gogoratzen da nireu hil nintzan, gau pasa egun krudela. Azpeitin zeuden taberna denak, betiko itxiz direla. Ekonomia ikasten hasi nintzana urren ez urren, nere barruan antropologo txiki polit bat nekarren. Diru eskean han eta hemen, beti erren eta erren. Auskalo zebat lan egin nuen, lanik ez egitearen. Ni Azpeitian ibiltzen nintzan, kale guztietan eraz. Urangadegu bersolaria, pasaporteakin erraz. Euskal Herriko herri denetan, kantatu nuen aberaz. Ta eundabi urtekin hil nintzen baina, ikasi gabe erderaz. Nere anai txit gorenarekin behin bete nuen kursala. Nik lotxarikan eneukan eta ark basurden azala. Eta aitortu beharra daukat, txoferrona enitzala. Berlingo baten ibiltzen nintzen,
autotxoketan bezala.